Euskararen inguruko kontuekin jarraituko dugu. Iruñean, euskalgintza taldeek 2010ean jarri zuten abian hizkuntza paisaia euskalduntzeko ekimena. 4 urte pasandoren, emandako aurrera pausuak erakusten dituen bideo bat egin dute, baina oraindik harrikozkorrez beteriko bide luzea urratzeko dagoela ahaztu gabe. Hizkuntza paisaia, Maite. Hasiko gara lehenengo gauza horrekin, zer da hizkuntza paisaia? Hizkuntza paisaiak ahotsik gabe oso ozen hitz egiten duen zerbait da. Hizkuntza paisaia da kalean ikus dezakegun karteleria oro. Hasi kale izenetatik, errotulazioetara, ditugun kartelak, hau da idatzizkoa den, paisaia hori guztia osatu du hizkuntza paisaiak. Zenere gure hiriak, herriak daude, kartelez josita, ezta? Hori da, eta karteloiek guztiek oso argia ditzera ematen diguten zer nolako hirian bizi garen. Nolako hirian bizi gara Iruñan, orduan? Hizkuntza paisaiari dagokionez erdaldunagoa euskalduna baino. Adibideak asko aurkitzen ditugu, baina lehenengo gauza egin behar duguna da Iruñeko udaletxeak erabiltzen duen irudia ikustea. Pamplona hitza bertan Iruña baino asko handiagoa agertzen da, eta halako karteletan pixkat urruntzen badugu kamera, orduan gertatzen ari dena gertatzen da Iruñeko udala hitzak desagertzen dira. Sagrario, adibideak Iruñean non nahi, ezta? Bai, eta adibideak guk jendeari eskatu genion bidaltzeko ikusten zituen seinaleak nola zeuden eta jaso genituen denetatik. Hor goian, kasko antigo aldezarra tamaina ezberdinen, ez? Hori da, lehen aipatu dudana, hau da tipiko horietako bat, hori ordenantzak esaten zuen elebiduna behar zuela, eta kasu hauetan esan nahi izan digute, bai guk ordenantza betetzen dugu, eta hori esaten ziguten. Ordenantza jasotzen zuen bi hizkuntzatan behar zuela egon Iruñeko hizkuntza paisaiak, baina ez zuen zehazten bi hizkuntza horiek zer nola agertu beharra zuten. Da guk, ireki genuen lan ildoaren bidez, zehaztu genuen behar zutela izan, tamaina berean, kolore berean eta informazio kopuru berean. Eta, horrek ekarri du orain aldaketa, ez? Aldatuko dugu. Aldatuko dugu. Aldatuko dugu. Iruñeko euskalgintza osatzen duten kolektiboek lelo hori zeraman kanpaina abian jarri zuten orain dela urtebete. Zein zen helburu? Bai, guk jendeari eskatu genion nolabait ikuskatzaile lana egitea eta jasotzea nola zeuden kaleen kartelak. Horrekin, argazkien bidez bidaltzeko guri eta guk gero euskarri horiek guztiak erabili genituen udalean erregistratzeko. Eta kanpaina horrek bere emaitzak eman ditu. Bai, kanpaina horrek eman ditu emaitzak, jendeak egin duen lana balio izan du zerbaitetarako, ez, eta emaitza hori hemen ondoan dugun honetan dago. Lehen hemen soilik erderaz irakurtzen genuen, eta orain, bi hizkuntza jasotzen ditu, tamaina berean, informazioa ere, ematen den informazioa, erderaz eta euskeraz, kasu honetan gazteleraz eta euskeraz informazio bera da, eta hori da ordenantzak eskatzen duena. Eta ikusten dugu aldaketa eman dela. Berriki jarri dituzten panel batzuk, esate baterako arga inguruan uholden arira jarritako batzuk, horiek orekaz daude. Eta horrek pozten gaitu, eta bazen garaia, ez? Egoki atera zitezen alakoak. Aldatzen ari gara. Aldatzen ari gara. Kanpaina aldatuko dugu zen, eta orain bideo bat zaratu duzue, aldatzen ari gara, ez da, dena? Bai, ze herritarren auspoa oso ezinbesteko izan da. Iruditzen zitzaigun oso importantea iruindarrekin elkarrizketan segitzea eta esatea zuei esker ari gara eta segituko dugu, bai. Aldaketa hasi da, asko dago oraindik aldatzeko, baina hasi gara eta hori herritar guzti hauei esker da. Gauzak aldatzen ari direla diote, baina oraindik erronkak dauzkate aurretik. Horietako garrantzitsuenetarikoak Pamplonara bakarrik sartzen ari garela dioten kartel hauek aldatzea. Iruñatik Aitor Perez, Euskal Herria zuzenean. Lan bikaina Aitor, zein nekeza den bolaretan euskalduna izatea.